Iepa, arratsaldeon guztioi ongi etorri Espaloian Koskaren bigarren denboraldiko 7. saiora okrezpanago. Eta gaurko saioa benetan berezia dela iruditzen zait, irrintzi dorrera etorri zaigun gonbidatuaren irratsaioa, guk hemen Espaloian Koska egiteko influentzia zuzena iruditzen zaidalako. Aspalditik ezagutzen dut gonbidatuaren irratsaioa, Lore Ostoak saioa, baina pasaen urtetik korrika egitera eta oinez pasetxoak ematera hasi nintzenetik bidean zehar hasi nintzen Lore Ostoak entzuten, gutxinaka, hasieran gehien gustatzen zitzaizkidan taldeak, eta gero gutxinaka hainbeste ezagutzen ez nintzen taldeak, eta egia da beti interesgarria dela Lore Ostoaken formatuan artista ezagutzeko aukera ematen dizula, ez bakarrik esaten duenaren bitartez, baizik eta baitere gomendatzen duen musikaren bitartez. Orduan, ni pentsatu nuen, ze la hostia da hau, pila gustatzen zait formatua, eta niri hau egitea gustatuko litzateke, orduan formatuz bainak baloratzen, batzuk hobeak besteak baino, azkenean Espaloian Koskan bukatu zuen. Eta oraintxe hemen gaude, parez pare, mil esker etortzagatik, Ekain Perez. Zuri gonbidatzeagatik, kaixo. Kaixo. Hore bat, esaten dituzun nitak, poste naiz, inspirazio iturri bezala balio izan badizu. Jode, pentsa. Postekoa, pentsatzen, imaginatzea izutena den korrika, gure elkarrizketa sakon hoiekin batea, oso deep jungo zea korrika, Bai, eta ja ez bakarrik musika ezagutzen, baizik eta ere gonbidatu horiek ekartzen dituzunak oso interesgarria direlako, eta proposatzen dizkiozugun elkarrizketak ere benetan aberasgarriak iruditzen dizkidalako, eta gero baita ere korrika egiten dudan bitartean zure ahots radiofoniko horrek asko laguntzen dialako abiadura azkartzeko, bai, flipantea. Bueno, ni ere pozik hemen, oso pozik. Orduan, esaiguzu Ekain hitz gutxi batzuetan ezagutzen ez duenarentzat zer da Lore Ostoak? Bueno, Lore Ostoak labur eta definizioz esan beharko nuke dela musika saio bat, musika podcast bat edo irrat saio bat, ze bi formatutan entzun daiteke, bai podcast moduan eta bai irrat saio moduan. Baina, nik beti esan ohi dut musika saiotik haratago doan musika saioa dela, ez? Gustatzen zait musika oinarritzat hartzia, baina hortik haratago artistak doinu eta hitz hoien atzian gordetzen duen guzia helarazteko formatu bat, ez? Gustatzen zait elkarrizketak baino solasaldi moduko bat izatia, artista bea gehiago ezagutzeko eta aldi berian sare moduko sortzeko, ez? Nire proposamena izan hori da artistari eskatzen dizkiot bere bizitzan zehar edo nolabait garrantzitsuak modutik, ez? Hoi da, bakoitzak hartzen du nahi du tokitik, ze batzuk egiten dute igual kantu berriagoak, beste batzuk egiten dute bere trajektoria historiko moduko bat, baino bai iruditzen zait beti bai euskal kantuen inguruan oinarritutako saioa da, eta orduan bai iruditzen zait dela modu bat artista bea gehiago ezagutzeko, ze kantuek nolabait konexio zuzena dute gure oroitzapenekin, gure momentu konkretu batzuekin, anekdotak ateratzen dira egondelako kontzertu konkretu batian edo garai konkretu batian, eta bai bere musika edo letra eta ekartzen ditun beste artisten euskal kantuak bai doinuz eta letraz ere ostokatzen, gustatzen zaiz Lore Ostoak pixkat metafora moduan hori da, ez? Eta artista lore bat izango balitz bezala eta petalo kantu bakoitza petalo bat, ez? Orduan saiatzen gea pixka bat artista ezagutzen eta artista ezagutarazten azalekotik haratago, ez? Bai, horregatik da interesgarria, zuk botatze dituzun galderetaz gain baitere, bera gomendatzen dituen musikak aitzaki hartuta, zuk ere bideratu dezakezula elkarrizketa, ez da? Hoi da, bai, azkenean nik noski gioi bat prestatzen dut, ze asko gustatzen zait, artistari buruz informazio ugari biltzia, bai bere letrak irakurri kantu entzuten zen bitartean, naiz eta askotan ezagutzen ditut, ez? Baina pixka gehiago sakondu, ez? Bere elkarrizketa ezberdinak ikusi, ze inkietude ditun edo dena delakoak, eta hortikan pixka bat, ostokatzen joan artistan iruditegi mentaloi edo bere pentsakerak eta askotan
claro, ze gertatzen da, artista bakoitzak letra bakoitzian, ez da berdina, Fermin Muguruza bat ekarri, edo Juan Carlos Pérez bat, edo nizerakit, bakoitzak, batzutan daude letra politiko batzuk, beste batzutan daude letra filosofiko batzuk, beste batzutan daude letra entretenimendurako pentsatutako letra batzuk, orduan, horrek ere ahalbidetzen dizu atal bakoitza ezberdina izan dadin, ez? Osea, zuk tiratzen zu artistak proposatzen dizun horretatik, ez? Orduan, batzutan, bukatzen dugu filosofatzen, beste batzutan, bizitza ospatzen izarakit, ematen dizu, aukera asko, ez? Bai, lehen komentatzen genuen, Lore Ostoaken gauza interesgarrienetako bat dela, hain zuzen ere, gonbidatzen dituzun horiek ez direla haien azken diskaren aitzakipean etortzen, edo hala bada behintzat zuk ez duzu hortik bideratzen, baizik eta beste errekorrido luzeago batetik, ezta? Bai, hoi da, intentzioa da artista beha zagutzea, ez? Artistaren ibilbidea bai musikari edo artista bezala, baina baita pertsona bezala, ez? Zer dago artista horren atzean? Ze pertsona horrek ze lotura dago pertsonaiaren eta pertsonaian artean, ez? Oire bai askotan gertatzen da. Nork kontrolatzen du zer, ez? Eta bai gustatzen zait proposamena izatia, askotan sensazioagat elkarrizketak izan ohi diela promozio erraminta bat, ez? Artista batek disko bat ateratzen du, eta orduan hasten da elkarrizketak egiten. Eta atzean dago, interes bat, logikoa dena, eta ez zait gaizki iruditzen, eta egon behar du horrek ere bai, ze makinariak martxan jarraitu behar du, eta albidetu behar da artisten ibilbide ekonomikoa, noski baietz. Eta orduan, promozio egin behar da. Baina hortik aratago, iruditzen zait egon behar dutela beste modu bateko proposamenak, eta Lore Ostoaken proposamena hain zuzen da, ez elkarrizketa promozional bat izatia. Azaleko hortan gehatzen dena, baizik eta sakontzia, denboraz, patxadaz, badakizu atal soluziak ere egon hori diela. Bai, Benito Lertxundik nik uste dakala rekorra, eta izan zen 3 orduko saio bat pentsa. Horre ematen du denboa sakontzeko, ez? Eta aldi berean bai iruditzen zait, dela apostu bat, justo hemen bigotzen eginela komentatzen izunez, da pixka bat gaur egungo kontsumo joeren kontrako apustu bat, bai, ez? Aldi berean, iruditzen zait. Bai, esango nuke, zu komentatu duzunaren arira ere, musikariok diska ateratzen dugunean edo, ari garela musikari baino eduki sortzaile gisa lanean, eta nik esango nuke, zure proiektuak edo zure irratsaio podcasta ulertzeko modua horren kontrara joaten dela, zerbait patxada gehiago zartzeko, eta promozio eduki hortatik pixka bat aldentzeko, ezta? Hoi da, eta anekdota bezala komentatu dizut, ez? Mikrotik kanpo hitz egiten eginela azkeneko gonbidatu ondako Otzon Barandiaran, eta behi esaten nion, ez? Eta honekin, 2 ordu zegoen nintzen, 2 orduko saio bat atera zen, eta adibidez, ordu erdi pasata gero eman nion ongietorria, ez? Eta holako detaileak tontakeriak dirudite, baina askotan nahita... Baita seinale hona da, ez? Hoi da, da, ordu erdi pasa eta ongietorri, da pixkat, guazen patxada zartzea, gero, ni naizela lehenengoa dijoana bizitza, gaur egungo bizitza azkar edo erritmo frenetik ontan, zetenak erortzen geha armiar masare hortan, ez? Baina, behintzat konstiente izatia eta aktiboki saiatzia tarteka badaren... horren aurkako norabide batian jartzia, eta, entzuliak ere, hortara gonbidatzea, iruditzen zaitolako produktu edo proposamenak ere berditugula, bai musikarluan, bai zinean, bai serietan, edo, serie asko daude, ez, nizerakit, Breaking Bad, Better Call Saul, nire oso zaliana zela esaterako, ez, bai dia serie batzuk, kapitulo askotan ez dela ezer gertatzen, ez? Baina da, lasai, tio, garatuko da, eta lasaitasun horrek gero albidetuko du momentu batian, zerbait lertzen denean, lerketa horrei garrantzi gehiago matia, ez? Claro. Orduan, pixkat, Lore Ostoakekin bai saiatzenaz, filosofia horri nola baite matia garrantzia. Bai, mantxo egosten den produktuaren aldekoa, ez? Hoi da, bai, eta noski denen kontra esenekin, eta honekin ez dute esan nahi denakola izan berdunik, ez, bizitza honetan denetik behar da, eta bai iruditzen zait berdugula hoi, eta gero aldi berean euskal kantuen inguruan intako saioa dela, ez? Horre bai da autu bat nahi eta hola inaz, egin genezake
beste hizkuntzetan entzuntako musikakin, eta ziurrenik oso interesgarri izango litzateke. Bai, baina hor dago borondate bat, ezta? Hoi da, borondate bat, eta batez ere, gure bai, EITB-ko produktu bat izanik eta ente publiko izanik, iruditzen zait badakagula responsabilitate moduko bat, ez? Euskararekiko eta gure herriei zerbitzu bat emateko garaian, ez? Noski baiez. Eta orduan, iruditzen zait, beste mota askotako proposamenak daudenez, euskal musikan inguruan intako proposamen bat ere, iruditzen zait, beharrezko edo, behintzat positiboa dela, ez? Bai, niri aldi berean, elkarrizketatua ezagutzeaz gain, baitere aukera mandidalako, berak gomendatzen duen musika, ezagutzen duen musika, ezagutzeko, bai. Eta gonbidatuak ekartzeko garaian, baduzu irizpideren bat, zure gustuak jarraitzen dituzu gonbidatuak ekartzeko, bai antzematen dudalako ere, igual, gitarrarekin zer ikusi daukaten musikariak ekartzen dituzula agian musika elektronikoa egiten dutenak baino, edo, ez dakit. Oso musika elektroniko zalea naz, eta... Baina, gitarrak ere bai. Baduzun proiektu bat, de hecho, ez? Ez da horrekin pixka bat zer ikusi daukan... Bai, ni bilinaz mila mobietan, eta musika kontsumitzeko garaianik, entzuten dut musika denetarik, topikoa da, esatia, nik denetarik entzuten, baina gila da, eta nik uste, noski aukerak eta iteko garaian, norberan, bai da, Lore Ostoak iten dut nik, 360 moduko formatu hortan, ez? Nik produkzio lanean nik iten dut, grabaketa autokontrolian iten dut, edizioa nik iten dut, orduan horrek bai ematen dit aukera, produktua nolabait kontrolatzeko, bera aldeon eta txarrekin, baino jendea aukeratzeko garaian ere, badakat margen hoi, ez? Noski jendeak proposatzen dizkit gauza ezberdinak, baina beti azkeneko itzan idakat. Eta, ire bai, eskertzekoa da, ez? Eta, EITB musika, Iñigo Zeberiok, eta beti utzi izan dit margen hoi, eta... Agian ez da egia nik komentatu dizuana, eta agian nik izan duan antzemate faltsu bada, baina... Edo izan daiteke baitare, euskal estenan... gitarrek protagonismo asko izan dutela, naiz eta azken boladan aldaketa handi bat dagon, esango nuke orokorki ez bakarrikan euskal estenan, ez? Baino gitarrak beste herramienta batzungatikan zapalduak izan dira nola batxe, baino bai gustatzen zait batez ere hoi, ez? Inkluso garai ezberdinetako jendia ekartzia gustatzen zait, gaztiak ekartzia, proiektu berriekin gustatzen zait, garai bateko jendia ekartzia, eta talka hori jotia, ez? Eta saretze hori ikustia, nola gazte batek ekarri dezaken zar bat, eta zar batek gazte bat, eta gero behien artean nola bideoiek... Gertatzen dian da, la hostia. Claro, eta askotan gauza oso kuriosuak gertatu izan dira, hoi ez, esaten dizuten, artista bat ekarri, aukeratzia beste baten kanta, eta gero beste hori ekarri, eta beste horrek horrena aukeratzia, eta inkluso behie konstienti izan gabe, entzun gabe, ez dela peloteo bat de benga bazuken banazuta, ez, gertatzen dio. Bai, gertatu izan zait, zure saioa entzun, eta batean pertsona batek gomendio bat ekartzea eta zu komentatzea, pues aurrekoan ez dakit nork ekarri eta de hecho, bat burura datorkit zurekin ere gertatu zen Rafa Ruedak eta bertsolari batek egindako nola zen proiektu hoi Gutarrak Gutarraken abesti konkretua nola da, edutxako hilean edo nola noiz aziotezen dena hori da, bazuk aukeratu zen Carmele Gurmindok eta justo izan zen gaina biek Iruñakoak pasaren aste buran egon ginen honen inguruan hitzei bira ez, olako kasualidadiak oso guapo daudez, da ostia, behitu ze, gaina ez da kanta bat ez dela esaten zula, ostia, zetaken ezak izer, esan dezakela edozeinek, ez? Da kantu oso konkretu bat. Nik uste dut inork ez duela hori esan. Ja, egia esan ez, baina ulertzen dut. Bai, ez, nahi zutzena esan da, azkenian dela kantu bat, ez dakit, underground, esatia ez dakit, baina bai dela oso nitxoko proposamen bat, ez? Eta justo Iruñako bi pertsonak, generazio nahiko antzekokuak, hoiek hartzia, irakurketa bat indaiteke horren atzian zer dagoen, Iruñan momentu hortan edo generazionalki zer suposatu duen horrek, edo ez dakit, irakurketa interesgarri asko atea daitezke. Bai, eta guzti horren inguruan hitz egingo du justo hurrengo blokean, ja profesionala izelako eta ja blokeak egite ditu dalako. Increíble. Baina guazen entzutera ekainek ekarritako Ariel Pinken abestia, Tuli Favorez.
Hementxe jarraitzen dugu Ekain Perezekin, eta orain urrandiagoetan sartuko gara. Ufa, Bai, bazen, ez importa. Beldurrik ez. Aipatu du saioan zehar, baina Lorioztoak interesgarria da, gonbidatu ezagutzeaz gain, ekartzen duen musika ezagutzeaz gain ere, Euskal Herrian ematen den aldaketen seinale bat antzeman daitekelako zure saioaren bitartez. Ez dakit patroiak jarri daitezkeen edo eszenak edo dena delako amankomunean dauden gauza batzuk. Ez dakizu hori egitaren zalea zaren, patroiak eraikitzaren zalea, nola denboran aurrera joan aldaketak antzematea gustatzen zaizun eta ez dakit hori nabaritzen duzuen ere zure saioan. Estenaren aldaketak diozu? Bai. Bai, nabari da, noski baietz. Osea, generazio bakoitzak daka pultsu bat, daka testu inguru bat, inkluso soinu bat. Eta nik bizitu dut, nik nera bezaroan, gure garaian oso indartsu egontzen adibidez nu metala, ez? Eta nu metaletikan, guain, nik adibidez entzuten dudana, asko jota ze Deftones, iruditzen zait bai dela talde bat ondo zarkitu dena, baina beste asko... Igual estiloan oberen zarkitu dena, ez? Ez bada bakarra, osea, nire ikuspuntutik, eta asko esango naute, zeiza esaten, baina bakoitzak pentsatu dezake nahi duna, ez? Baina gertatzen diaolako kontuak, eta askotan de bai, atzian daudelako moda batzuk, ez? Eta barruan daramana baino azalekoak dakala garantzi gehiago, ez? Eta nik, ados nago, nu metalan gure garaia meintzat, gustatzen zitzaigula asko estetika eta beste gauza asko eta transmititzen genuen guzio, ez? Eta hori ere Euskal Herrian gertatzen da, nizeraki, 80ko hamarkadako euskal rock erradikala edo hortikan eman dien pausua gaina, Lorioztoaken bai askotan analizatu dugun gauzetako bat izan da euskal musikan evoluzioa, ez? Eta talde bakoitzak zer aportatu dun, nolabaiteko esaten zen utxun patroi edo eraikitako esparru batzuk apurtzeko edo haratago emateko, ze hoi norbean dago, ez? Azkenean batzuk eman behar dute pausu bat, eta gero jendeak jarraitzen du edo ez. Eta jarraitze hortan, segun zen jende jartzen den atzetik, sortu daitezke patroi berri batzuk, edo ez, oso zaila da. Neurri batean kontrolatu dezake musikariak, baino gero testuinguruak asko baldintzatzen du. Testuinguruak erabat baldintzatzen du, bai. Testuingurua da dena. Ez da berdina, disko honik zerakit, itoiz behar jarrite. Itoizek gaur egun disko... Zenbat musikari etortzen zaizkizu itoiz... Esageratua da, pasada bada. Itoiz izango da gehienetako aukeratzen dena. Baina aldi berian, kuriosua da, eta pentsatu izan dut hoi, eta hortaz askotan hausnartu izan dugu ez, itoizek oain bertan disko... Bere edozein disko kaleratuko baluke oain, 2026an gauden honetan, ze harrera izango luke, ez? Ariketa kurioso bat izango litzateke, ez testuingurua guztitza ezberdina da. Eta igual izango litzateke talde bat, ez lukena ezakit, atentzio asko lortuko, edo bai. Ezakit, noski fikzioa da. Ezin dugu jarri hortan ez da existitzen realidade hoi, ez? Realidade paralelo bat eraikitzen nahiko ginateke. Baina argi do, patroiak sortzen diela, eta gero hor sortzen diela korrontiak, eta korronte hoiek alimentatzen diela interesen arabera, edabide askok interes hoiek besten dituztelako, eta dagolako win-win efektu hoi, ez? Zuk irabazten duzu, nik irabazten dut, eta azkenean norabide erresian kokatzen zea, ez? Mainstream musikak suposatzen duna, ez? Neurri handi batean, ez dakit. Komplexua da azterketa, baina nik ustea, norbean esku dagola askore bai zer proposatu, eta horrek eraiki dezakela realidade bat, eta gero testuinguruak jarriko dizu zailtasun gehiago edo gutxio, eta popurri hortatik sortuko da emaitza bat, ez? Bai, eta zuk saioan ikustu dut behin baino gehiatan komentatzen duzula, zergatik mungiatik ateratzen diren musikari jakin batzuk, bai. Inkluso zergatik Iruñerrian azken urteetan indartu den euskerazko musika jakin bat edo inguru bat. Nik uste dut zure saiotik ere hausnarketa mota horiek atera ditezkela azkenean denbora luze bat daramazulako saioarekin, bai. Eta saioaren bitartez
aipatzen ari garen korronte hoiek, patroi hoiek eta bereizgarritasun horiek antzeman daitezkelako. Bai, geroz eta artista gehiokin egon, geroz eta konklusio gehiago atea ditzakezu, ez? Eta baino zuk biozuna bai da hola eta oso interesgarria da, ze hor testu ingurua zentzu guzitan, bai testu inguru temporala, bai testu inguru fisiko edo geografikoa, nola Iruñerrian sortu den movida guzia, ez? Azken urtetan, bai Chill Mafia, Thatchers, Ibilbedi, La Chama, nik zerrakit. Sortu da mugimendu bat, ez? Generazio berri baten gatikan, mungi inguruan, belakok bai bide bat irikizune bai, naiz eta atzetik ziur egongo zila beste talde asko, eta norabide bat sortzen da, gode, beran kasua ez, beran kasua ere baizen batetan atetzen da, bera eta bidasoa ibaian bide guzioi, bai, azken finean, hor, bai, garrantzitsua dena da adibideak, ez? Eta denok izan ditugu adibideak, noski, adibideak jarri daitezke internazionalki, eta adibide horiek influitzen duten noski, estilo konkretu batean edo egiteko, baina nik uste garrantzitsua diela gertuko adibideak, bateze, Oida jendeari hurbilen iristen zaio. Oida, eta erakusten dizulako, ze isla moduan, zu Iruñakoa alimazate, ikusten bazu tipo bat Iruñakoa, zerbait diten esaten du, ostia, Iruñako tipo batekin dezake hau, ez dut izan behar Brooklynekoa hau iteko, ez? Orduan, hoi oso garrantzitsua da, eta adibideak, azkenean, zuk hazi bat ere indezakezu, eta izan dezake inpaktu bat edo beste bat, baina hazi bat jarrizu. Eta hazi hortatik, aterako dia, Euskalo zen balandare, ez? Bai, eta zuk aipatu duzun win-win ariketa horrekin bueltak egin naiz aipatu duzunetik, eta egia da zure saioan baitere win-win ariketa dagola, baina beste espektro batean, ez mainstreamera edo Euskal Herriko gehiengoak zure saioa entzuteko asmo batekin, baizik eta agian beste nitxo bateko entzuleak lortze dituzu, baina horren bitartez baliatu dezakezu edo baliagarria da zure saioa aipatzen ari garen patroi guzti hauetaz antzemateko. Win-win edo mainstream saio bat izango balitz eta bakarrik mainstream artistak ekarriko bat zenitu ere, hankamoz geldituko litzatekelako analisi hori. Bai, win-win hori izan daiteke esparru ezberdinetan eta debaita estuinguru ezberdinetan, ez, zuk diozun bezala. Adibidez hemen Iruñan gaudela eta Chill Mafian adibidez, gogoratzen az ezagit kiliki zen edo zelkarizketetan esaten zuen, jode, hor bazeon jende bat, generazio bat, demanda bat, estilo konkretu batekiko, ez, bai euskeraz, bai, gazeleraz naizuna, baino hemen inguruan, demanda hoi bazeon, baina ofertaik ezeon, ez? Ja sartzen ga termino ekonomikotan, oferta demanda beti esaten dena, ez? Eta Chill Mafiak, hor, albidetuzun, demanda guzi horri oferta bat ematea, eta bitu, sortzen da, sortu den mugimendu guzioi, ez? Eta Lore Ostoakekin bai saiatzen azde bai, esaten zunoi, ez? Bai, alde batetik, ente publikoagen bezala, responsabilitate ariketa bat nahian, baino bestetik ere bai, ze iruditzen zait badagola jende asko, ez dela asebetetzen beste produkto mota batzukin, eta hoiei ere eman bertzaiela, eta korronte hoiek ere alimentatu behar dila, edo erein berdela zila hor, hortikan sortu da, ze oso erresa kritikatzia, ez zait gustatzen eszena, edo ez zait gustatzen iten dien gauzak, baina, eta zuzea izaiten, ez? Ejemploakin praktikatu berdare bai, esaten den bezala, eta ni saiatzen az, noski, ez da ez du nahi hemen egolatra baten moduan azaldu. Bota, saio hau zurea da. Ez, baino nahi dut zan, ni saiatzena humiltasunez aportatzen nere ale txiki hoi, eta beste askok aportatuko dute beste bide batzutatik, eta denon artean, ingo dugu, gehan osotasun hoi, ez, azken batean. Eta zuk nabaritu duzu gonbidatuak pasa ala, zure saiotik, bata bestea. Gomendatzen dituzten musikak ere aldatu diren, agian lehenengo denboraldian beste estilo bateko musikak hartzen zuten, eta orain ja zenbagaren denboraldia, 6? Uste 6garrena dela, bai, 6 urte, hasi ginen justo pandemia garaian, ze justo gogoratzena saioa diseinatzen eta hain nintzen bitartean, konfinamentu etorri zela, eta etxetikan nahitu behar izan genuen, eta lehenengo atalen grabazioak, salbokondukto famatu hoiekin, eta ziurtagiriak atera berri izaten genituen, eta
maskarakin grabatzen, gero, zela horrorosu hau jentzutia, baino, bai, nik uste, denboraldika baino gehiago, bai aldatzen dula, saioan emaitza gonbidatu motak, ez? Gonbidatuak bai baldintzatzen dizu batez ere. Nik nabaritzen ditut batez ere, ez dakit, lau artista edo, eta repikatzen direnak saio askotan, eta horietako batzu dira Belako, bai. Itoiz, noski, bai. Anari pila bat Anari ere. pasada bat, bai. Anari pila bat. Eta Mikel Laboa, eta Benito Letxundi, eta bai. oso... Ruper baitere desente. Ruper ere, bai. Baino Anarina pasada bada, eta bai. Anarina bateze, musikagatik bai noski, baino, claro, jende asko enfasiz egiten du, bere letretan, ez hitzetan, eta hor asko helduleko handia ematen digu, bere letretatik abiatuta, hausnarketa ezberdinak biteko zalantzi gabe, bai. Bai, eta egia da, eta bitxia da ere aipatu duzun gonbidaten arabera, gutxi gora bera nabaritu dezakezu zer eraman dezakeen hor... Gero sorpresak hartzen ditut, Bai, imaginatzen. Sorpresak ere hartu izan ditut, bai. Joen ez datu orkitola burura, baino bai, nik esango nuke... Baina askotan zuk estereotipoa sortzen zure bai, ez? Eta denok dakagu, artista konkretu batek, proiektatzen dizkizu gauza batzuk, baina gero atzian beste 1000 gauza on daitezke, ez? Eta orduan artista batek hartzen zuen esaten zu, honek igual tirako du hemendik o punkiago, edo rockeroago, edo elektronikoago nizerakit. Eta gero harritze izu, eta esaten zu, ostras, babitu nondik diguan, ez? O zer entzun izan dun. Bai, horregatik interesantenak irutzen zaizkidan saioa dira, bere bizitzaren kronograma bat eratzen duen gonbidatu hori, diversifikatzen duelako asko ekartzen duen musika horretan. Bestela, nik oraintxe bertan loroztoak bat egingo banu orain entzuten duan musikarekin planuagoa da, bai. Bai, ze zure bizitza hitz egiten hasten batzea, claro, nik esan dudan, nu metalana, ez? Imaginatu, ez dut entzuten hori, baino bai izan zen ere bizitzako momentu esanguratsu bat, eta horrek bai markatu dugu, bai nere izaera, bai musika ulertzeko moduan, neurri batean, eta orduan nizarakit, txikitan entzuten zuen zerbaitek, bain ez du zer ikusik igual, zu gaur eguntzean pertsonakin, baina horrek utzi du zuregan nola bateko oinatz bat, ez? Eta hoire bai bazea. Osea, orduan horregatik da proposamen interesgarria, ze pertsona ezagutzeko albidetzen dizun erraminta bada musika, ez? Musikak gordetzen ditulako gure oroitzapenak, transportatzen digulako mentalki toki ezberdinetara, usaiek bezalaxe kantu bat entzun eta lotu dezakezu norbaiten eriotza, lortu dezakezu norbaitekin ospakizun bat, bidaia bat, musikak badu potere hoi, ez? Musikak badu magia hoi. Orduan horrek bide asko irikitzen dizkigu eta elkarrizketa egiteko garaian joia bada, ez? Bai, eta zuk uste duzu aipatu ditugun artista hauek, Belako, Itoiz edo Anari berak, nola azaldu hau, gaur egungo musika estenarekin edo pilpilan dago musikarekin zer esana daukatela, ezta? Osea, badagola hor konexio moduko bat. Bai, zalantzi gabe, eta hor berriro esparruen kontua, ez? Claro, eta zifren kontua, ze esten ezberdina daude, eta hori argi dago, eta hor iruditzen zait badagola zer borrokatua, galdu dielako lehen honizaraki gaztetxek albidetzen zuten estena, ez? Gaur egunero badaude, baina geroz eta gutxiago. Orduan horrek ere monopolizatzen du nola bate musika nola aurkeztu, ze formatutan, eta ezakit, iruditzen zait talde askok, nizarekit, Anari bezalako talde bat, ez? Horde bai dago beste kontua eta askotan atera duguna Euskal Herria dela dena, ez? Hor jende kopuru bat gaude eta horrek ematen duneako. Eta hor orekatua izan dadin ez da erresa eta lanketa handi batin behar da, baina hemen nitxoko talde bat, neurri batean Anari izan daitekena, naiz eta oso ezaguna izan, mutu ditzake X zifra eta estatu batuetan nitxoko talde batek, igual 100.000 pertsona muitzen ditu. Eta edo milioi bat, eske 1.000 esaten dut, edo milioi bat, edo 5 milioi, eta zen nitxoko talde bat. Hemen nitxoko talde bat izan daiteke 1.000 pertsona. Orduan, klaro, horrek ere bai baldintzatzen du gure eszena, eta horri iruditzen zait, beti bezala, oreka bat bilatu behar dela. Bai.
ari garelako agian aipatu ditugun talde guzti hauek behin eta berriz aipatzen, baino interesaria dela baitere beste musika estilo batzuk gomendatzen dituen artista bat eramatea, ez, saiora. Bai, eske azkenian bestela igual dena homogenizatzen delako sobera edo zalantzi gabe, eta saiatzen az nire oreka hori mantentzen eta Euskal Herrian estena guzioi ordezkatzen edo ikusi dadin dauden errealidade ezberdinak, ez? Egia da, bai gustatzen zaitela batez ere eta bereziki hain ezagunak ez zien artistak ekartzea, edo garai batian ezagunak izan zienak eta gaur egun ez hainbeste, nizarrak da Koskan bea edo Koska Bea edo nizarrakit Toño Muro ekarri zenuen bere garaian. Hoi da, Toño Muro, beare bai, Balerdi, ez? Beitu Balerdi bezalako talde batek ze garrantzi izan duen Euskal Herri osoan, Nafarroan eta zenba jendek ezagutzen du Balerdi, ez? Orokorrian. Eta Iruñan hoi izan da, vamos. Claro, horregatik, orduan astentza bilatzen nik zarrakit, Balerdin elkarrizketak eta ez ditu zain beste harrapatuko, ez? Eta orduan olako gauzak ikusten jutenian da, ostras, honi eman berda aukera bat, nik behintzat dakaten erraminta horrekin, nire lekutxo hortatikan, eskaparate bat eman, eta win-win hoi esaten genuna leno ez, izan dadin denontzako, eta aportatu dezala ere bai, alba da, zerbait ezberdina, ez? Ez orokorrian edo leku gehienetan topatu dezakezun hoi. Naiz eta hori ere bai, gero, zure kontra joan neurri batian, kontra, nahi zuzan, azken boladan gaude obsesionatuta, eta, beti onda, ez, baina esango nuke geroz eta gehiago zenbakien obsesio horrekin, ez, eta sare sozialek eta ematen digute, bide, ia gaixotzeko moduko bide batzutara, dena dela zifra, eta dena dela kuantifikatu beharra, ez, eta hor, kualitatiboan eta kuantitatiboan artean, lanketa ondile inberda oreka hori mantendu daen, naiz eta guztiz subjetibo den, ze kualitatea, naiz usan, netzako zerbait, kalidadezko zerbait izan daiteke gauza bat, eta zutzako beste bat, ez? Baino behintzat kontziente izatia hortaz, eta pentsatzia hortaz, baina horrek jarrera bat jarriko dizu. Claro, bai. Azkenean, kuantitatea ere zoritxarrez gaur egun eta soldatapekoa garen enean, azkenan behiratzen egon barko gara, bestela... Claro. Baina hoi ganoraz izatea, garrantzitsua da. Eta nik uste erresago dela, erresago, o behintzat, EITBek albidetzen didan, kasu honetan, infrastruktura eta nolabaite, esango dugu, estabilidade moduko, ez? Oire bai aprobetxatzia, holako gauzakiteko, ez? Ez gaitezen eroi denak, eta noski EITBek ere bai, inberditu gauza mainstreamak, ze, da, ETB eta ordezkatu berdu herri guzia, ez? Eta masak muitzen ditun jendiare bai, demokratikoki gehiago dia, eta oire bai, horrei eman bertzaio eskaparateat, baino zaindu dezakune bai, txikilla denoi eta txikilloi alik eta handien iten saia gaitezen, ez? Eta ez bakarrikan handila geroz eta handilago. Osa, handila zaintzia ondo dago, baina hor, nik uste errexena dela oreka hoi, ez? Eta, zorionez, kasu honetan ete bere bainei albidetzen dit, aukera hoi iteko, eta holako produktuak ere egiten ditugu. Egiten musikatik, eta guau plataforman, eta bestelakotan. Bai, batez ere bestela, aipatzen dugun hori, zuk herri oso bat ordezkatu nahi baduzu zure bitartekoen gatik, dena homogenizatzen saiatzen bazara, edo gauza bat, ez dakit nola esan, goratzen saiatzen bazara etengabe zure mekanismoen bitartez kaltegarria delako, galtzen duzulako gainontzeko guztia. Bai, eta monopolioak sortzen dituzulako ere, bai, ez? Monopolioak eta win-win aipatzen garen... Claro, eta hor responsabilidade bat dore, bai, guente publiko bat gea, eta responsabilidade horrek egon berdu, eta me consta, esaten den bezala, badagola. Baina, claro, hor bai, hor sartzen geha, debate batean oso sakona eta oso zaila, ez, euskeran kontuakin, ez? Claro, zukin ditzakezu, euskera, zer da gure prioridadea? Euskera geroz eta jende gehiagori zabaltzia, edo euskera zintako produktuak izan daitezken guk benetan nahi duguna, edo kualitatiboa eta kuantitatiboan arteko gerra, ez? Ze
Nizarakit, asko kritikatu dezakete zetaken formatuak eta makrokontzertuen movida guzi hau eta, hor ere alde honak badaude, osea, nahi zutzen, euskera iristen da jende askon gana, ez? Irakurketa hogin daiteke, baina aldi berian, pentsatu behar dugu herri bezala ere bai zer nahi dugun sustatu eta zer nahi dugun bultzatu eta batezenetzako berriz diot da oreka kontua, ez? Hoi desorekatzen bada, galtzen ditugulako beste esparru batzuk eta gutxi batzuk tapatu dezaketelako beste askore, bai, ez? Artisten munduan batez ere. Bai, eztabaida da euskarazko produktua sortu eta eman euskararen egoera hobetzeko edo euskara zabaldu bertatik produktu ezberdinan, produktu oso ona egiten saiatzen, hoi da, bai, eta nik uste bilekin berdiela. Eta hor oreka hoi mantentzia dela zaila, eta oreka hoi mantentzia borroka konstante bada. Hoi ez da, asmatu dugu, hau da formula, ez. Hoi da, etengabe mugitzen nengo den kontu bat, eta orduan, denon partetik jarri behar dugu, oreka hoi alik eta sanuena izan dadin, bai, kontsumitzaile edo entzuleentzat kasu honetan musika zaigan ez, baina baita ere sortzaile eta artistentzat, ez? Albidetu dezala artisten ibilbide profesionala, bai ekonomikoki, bai duintasunez bizi daitezen, eta aldi berean entzuleak ase ditzan bere nahiak, ez? Baina oire bai gero kultura kontua da eta edukazio kontua da ere bai. Eta hori dagokie, erakundei, dagokigu guri, edabidei, dagokie, herri guztiari, ez? Eta azkenean, herri bat jendeak egiten du. Eta bakoitzak neurri batian daka, beak borrokatu duna eta beak sortu duna, ez? Neurri batean diot, lehen aipatu dugun bezala, testu inguruak baldintzatzen du, eta zer esanik ez, gaur egungo mundu globalizatu honetan, ez? Gure erabakiek badiruditela ez dutela ezertako balio, ez? Baina, saiatu behar da, oreka hoi mantentzen eta nik nire esparru txiki ontatikan eta zure bai, zure esparrutikan, saiatzen gea denon artean, alik eta hobekien iten, ez? Eta nik uste hori, saiatu behar dugula osasun txuki eta gehiegi aserretu gabe, begiratzen bestiak iten duna eta sanoki, aurrea ateratzen, ez? Denon artean, bai euskeran egoera eta bai edukien egoera eta nik beti defendatu dute euskeraz ere inberda gauza txarrak. Osa, nahi zutzen, zeba ez? Ezakit, eta da pixkat fuertia, ez? Ez jendeak esango du, ez, edukia eta kalitatea, eta bai, noski bai ez, baino, bai eskubidea dago gauza txarrak iteko, eta norbaitek salatu nahi badu zerbait txarra dela, listo, ez? Baino, denetik inberda, ezakit. Abisatu zaitute, urandiagotan sartu arginela. Bai, desde luego, dago hemen ja buzeatzen betarroko falta zaizkigu. Jarriko dugu tuli ekainek ikarri duen bigarren gomendia, favorez, eta ja bukatuko dugu saioa azken galderekin.
orain burura datorkit zure saioan entzun duan momentu ederrenetariko bat, izan zela justo balerdiko Toño Murok gomendatu zuenan Hughes. Jode, bai, hoi politxa izan zen, Bai, olako momentuak guai daude, esaten unin saretze prozesu hoi, ez? Eta lore ostoaken gauza politxenetako bat hoi iruditzen zaidela, saretze hoi eitia herri mugimenduak, generazionalki eta konektatzia, ez? Hiuzentzako eta, gaur egungo esan dugun Iruñe herriko movida guziontan, adibide izan dien artista asko, nik uste tartean, balerdi izan daitekela, ez? Beste generazio batekin zuna bere garaian, eta hoi konektatzia, Toño Murok Hughes aukeratuz, ez? Osea, pixka bat, guai dago lako gauzak ikustia, eta gero ere bai, askotan fikzioa iten dugu zentzu hortan, eta galdetzen diet artistei, ez? Ostra, ze izango zen, balerdi guain, ez? Lehen esan dugunan kontran, itoizekoain aterako balu, baino ze gertatuko litzateke Hughesekoain ateko balu, eta, Hughesek, balerdikoen ateko balu, eta, igual izango luke esparru bat de bai, nik zerrakit, Thatchers, Hughes, Borla, eta zaudeten, oain, Bark talde atera da ere bai, asko gustatu zaidala ere bai, proposamen oso guapu da ere bai, Tipanotx asko gustatzen zaide bai, ez da nola izan, baina zorionak, eta badago, adibidez, balerdi, eta talde horiek, enkajatuko lukete, ez? Movida guzi hortan, eta, polita diaolako gestuak, bai. Justo Barkekoak egon ziren pasaden asteburuan Iruñan. Jotzen, ez? Jotzen, bai, ikusi nun. Zuek ere izan zinaten, bertan, o jotzen? Ez, gu kantolatzen genuen. Zuek kantolatzen zenuten, bale. Ez que ustut ikusi nula, zu kompartitu zen nula, sare sozialetan, eta bai. Oso interesante izan zen, oso ona kontzertua. Eta ez dakit noizbait pentsatu duzu nau, zure buruari galdera egin diozu seguro, zuk baduzu zure lore ostoak? Ostia, pentsatu izan dut, behin mino gehiotan zaukerak eta ingo nuken, eta, egia, esan behar dut, oso ariketa zaila iruditzen zaitela, eta denak esaten azute, etortzen dien artista guziak esateite, ke liada, hau nola enfokatuko dut, eta ze nik hasieran hasi nintzen markantu eskatzen artistei, eta bain 8 murriztu dut, ja nahiko luzatzen az, eta esan, 8 hartuko jugu, ze gero artista konbidatuan kantuak ere entzuten jugu, eta 8 kantu aukeratzia, oso ariketa zaila iruditzen zait, kantu batzuk iugiko nituzke, argita garbi, eta eroiko nintzake ziurde bai topikotan, Mikel Laboan baten bat eroiko litzateke, nintzera egit. Kostako liake, ze esan bezala, ostras, nire baia, aurten 39 urte ingo ditut, eta, bizitza geroz eta luziago den hortan, geroz eta oroitzapen gehiago, geroz eta musika gehiago biltzen jotentzea, eta geroz eta zailago iten zain, nahi bi kantu esan azu honea aukeratzeko, Nik, zuk lehen aipatu duzun aurreiritzi hori nik zuri eginez, esan nuke igual, ez dakit Lisabo edo dut edo lakoak ez dakit gustatzen zaizkizu, baina... Bere garaian behitu enun gehiegi entzun, eta baino bai iruditzen zait oso interesgarria, gaina, Lisaboko Martxel Mariskal izan zen nere irakaslia, ingeleseko nere irakaslia oso txikitan, bai, eta oso oroitzapen hona dakat. Toño nirea. Toño zuria, behitu, zer dien gauzak, eta ez bere garaian enun gehiegi entzun, egia esan Lisabo, eta dut ere behitu ezen bere garaian asko entzun izanun gauza bat izan, gero denboakin bai entzun izan dudala, eta bai iruditzen zait gauza oso interesgarria, bai soinu aldetik, bai letra aldetik, badituzte mezorsko nizarekito, bandera trapu bada, edo lako gauzak ez, eta gero soinua bea, ez, txapekin landutako Olako gauzak bai botzen ditut, faltan gaur egun igual, ez? Iruditzen zait sensazio askotan denak berdin sonatzen dula. Eta produkzio, benetazko produkzio horiek, ez? Gelan abaritzen dula, eta akatxekin, baina eskenetzat askotan akatxak dira perfekzioa bea, ez? Eta ez dakit, baina, joten nahi naz, nik aukeratzekotan, bitu, enuk aukeratuko, dut eta olako ikan, baino eske zaila da, enuke jakingo, denboa berko nuke pentsatzeko, ze gaina gero nola estrukturatzen zunez, zezuk entzuntzuna, edo gero denboakin entzuntzuna, zen nire lora ostakekin ez pentsa gauza asko deskubritu ditut, eta edo deskubritu edo entzunez ola urrutitik nitunak sakondu dut gehiago. Hoi da, orduan lanketa hori ere behin dut, eta horrek baldintzatuko ninduke, eta aldatuko zian seguru gauza
kaukeratzeko garaia, baino zakitz, igual egunen batean inbertu Loreostoak ekain perez, en plan, ni nere burua elkarrizketatzen, nila, hostia. A ber, edo beste norbaitekin iezazula zuri elkarrizketa, baino ongi lehoke. Bai, kuriosua izango litzateke, bueno, apuntatzen dut, proposamen bezala. Zaizateko zen, Egia, aldi berian, atea posibleko nituzkela, eta bai artista askok esan izan diate, Loreostoak zukin behartan, posibleko nuke Loreostoak batin, eta gero beste Loreostoak bat beste 8ekin, eta balidua izango litzateke, eta beste enfoke bat izango luke, ez? Baina, bueno, hor dago ariketare, bai. Mila esker etortzatik ekain. Zuri, Martin. Plazerra. Ben Euskal Herria Irratia notia, zurekin, Espaloian Koskan, eta oso gustora. Aposten naiz, eta mila esker Tuli, zuri baitere. Tuli. Entzulei ere. Eta honekin bagoaz Black Country Roaden azken abestitxorrekin, eta hurrengo saio arte. Searching in the mist for what I know exists for me out there. Before these tunes, before they made the pyramid.